Ongi etorri guztiei. Gaurkoan Gipuzkoako Foru Aldundiak eta Gipuzkoako historiagileen elkarteak Miguel Aranburuk antolatzen duen ekitaldira. Gipuzkoako historiaren pasartes ezagunak, pasajes desconocidos de la historia de Gipuzkoa izenburua duen ekitaldira. Gaurkoan Nerea Iraola Ordiziarra dugu. Bera historian lizentziatua da, eta Gipuzkoako hiribilduen hiri garapena Villafrancako ikuspegitik Ordizia izeneko hitzaldia emango digu oraintxe. Esan, behin hitzaldia eginda, gero tartixo bat egongo dela amaieran nahi dezuten galderak egiteko. Beraz, Nerea zure aurkezpena eginda, zuretzat hitza. Mila esker, David. Eskerrik asko eta kaixo, bai gerturatu zareten guztioi eta baita kamaraz bestalde ikusten ari zareten guztioi. Davidek ondo azaldu duen bezala, gaurko hitzaldian Gipuzkoako hiribilduen sorrera eta garapenaren hastapenak azalduko ditut Villafranca, egungo Ordizia, adibidetzat hartuta. Segurazki, eta ikusko zenuten, hitzaldiko hasierako edo PowerPointeko azala ez dela Ordizia. Baizik eta azaldu barra dukat Tolosa dela. Bertan ez da oso ondo ikusten, baina bertan agertzen den mendia Uzturre mendia da. Eta bestaldean daukagun hiribildua Santa Maria Eliza bai oso ondo ikusten da, Tolosako hiribildua dugu, eta aurreko ermita berriz San Esteban ermita da. Zergatik jarri nahi izan dut argazki hau? Ondoren, Ordiziaren kasua ikusiko dugunean, oso ondo irudikatzen duelako, bertan azalduko dizuedana. Kasu hontan izango litzake Villafrancako hiribildua, eta San Esteban ermitan ordez, San Bartolomeko ermita bera. Eta beraz, sarrera modura, esan beharra daukadana da, hiribilduak sortzeko unean, atzean, borondate bat egoten dela. Normalean izaten da borondate bat erregaren borondatea, izan daiteke baita jauna berak izaten duen borondatea, beti ere erregaren baimena lortuaz, edo bestaldetik, eta hau bai, ez ezaguna hau izaten dena, hiribildua behin fundatutakoan, bertan biziko diren biztanleen borondatea. Beti ere, azaldudan bezala orain, jaunak egiten duen bezala, erregeari eskakizun bat eginez, eta kasu honetan beti garai honetan azalduko ditugun hiribildu guztiak sortzeko, hau da, fundatzeko, beti erregaren baimena behar da. Esan guk gaurkoan landuko dugun garaia erdiaro izango dela, erdiaro hain zuzen, eta mundu honen barruan azpimarratu baita, erregeak fundatu edo hiribildu bat fundatzen duen garaian, bi dokumentu monta ezartzen dizkiela edo igortzen dizkiela hiribilduei. Kasu honetan, alde batetik izango litzake hirigutuna, hirigutun batean aipatzen dena da, fundazioaren arrazoiak, baldintzak, erregeak bera jarriko dituen baldintzak, eta bestaldetik nork populatuko duen. Hau da, hiribilduan bertan biziko den biztanleria. Horrez gain, hirigutunaz gain, baita foru bat eskaintzen du. Eta kasu honetan, forua izaten da, hiribildu hori antolatuko duen legedia. Batzutan, egia da, hirigutuna eta forua aparte ematen direla, baina beste kasu askotan batera igortzen dira. Hau da, adibidez, hemen ikusten duzutena da, Jakako forua. Eta Jakako forua, hau da, Jaka hiribildua fundatu zen unean eman zen dokumentua. Kasu honetan, batera egongo lirateke aipatu ditudan bi dokumentu juridiko hauek.
Orain, Euskal Herriko ikuspegitik, esan barra dukadana da, Euskal Herrian fundatutako hiribildu guztiek bi foru mota erabiliko dituzte. Edo erregeek bi foru mota eskainiko dizkiete. Alde batetik izango litzake Jakakoa, hau da, berau, eta ondoren Estella edo Lizarrakoa izango dena. Foru hauek, foru nafarrak izango dira. Eta bestaldetik, ondorengokoak izango dienak, izango dira alde batetik Logroñokoa, eta ondoren Vitoriakoa izango dena. Kasu hau, kasu honetan, foru Gaztelauak. Baina, hemen Jakako forua dugunez, Nafar forua dela esan dudanez, eta Donostian gaudenez, esan behar dut, San Sebastian izan zela Gipuzkoan lehendabiziko aldiz fundatu zen hiribildua. San Sebastian, Sancho Handiak, Nafarroko erregeak fundatu zuen, eta ondoren berak, hor, ikusten dezute, horrez dago, ikusten dezute, Jaka, hemen dago, Jaka sortzeko edo fundatzeko erabili zen forua, ondoren Jakatik pasako zitzaion Lizarrara, eta Lizarrakoa Donostiak hartuko zuen Sancho Handiak eman da. Behin, Donostiak hartuta, Donostiak, San Sebastianek kasu honetan, San Sebastianek bere egingo zuen, eta ondoren, kostaldeko gainontzeko hiribilduentzako erabiliko zen San Sebastiango forua. Normalean, San Sebastiango forua, aurretik foru Jakakoa eta Estellakoa izandakoa, normalean kostaldeko hiribilduak sortzeko erabiliko zen. Baina alare, salbuespen batzuk ere badaude, zergatik adibidez, Debako hiribilduak, lehen aipatu dudan Gaztelako forua jasoko zuelako. Eta zergatik, kasu honetan, Debaren jatorria Itziarren dago. Itziar gaur egun auzo bada, Debako auzo bada, baino garai batean hiribildu bat izan zen, Deba baino aurreko hiribildua. Kasu honetan, errege Nafarrek sortutako hiribildu bat. Zer gertatzen da, ondoren, itziatarrek erabaki zuten itsas ertzera joatea. Eta orduan, pentsatu zuten Deba sortzea erregeari, kasu honetan, Gaztelako erregeari baimena eskatu zioten, eta Gaztelako erregeak Gaztelako forua eman zien. Horregatik dauzkagu salbuespen batzuk. Normalean, Gipuzkoako kostaldeko hiribilduak bai Nafar foruak erabilita fundatu ziren, eta Gipuzkoako barneko aldeko berriz Gaztelako foruak erabilita. Da, Logroño, Gasteiz, Vitoriakoa, eta hori da pixka bat orokorrean, baino. Esan dudan bezala, salbuespen batzuk ere baditugu, eta aurrerago azalduko ditugu. Baina, orain galdera. Sancho Handiak, errege Nafarrak, zergatik erabaki zuen San Sebastian fundatzeko Jakako eta ondoren Estellako forua izango zena erabiltzea. Pentsatu behar dugu, San Sebastian sortu baino lehen, bai Aragoien eta bai Nafarroan, hiribilduak sortzen ari zirela, bai Jakako eta bai Estellako foruak erabiliz. Eta zergatik? Hemen, lantzen ari garen garai honetan, indarra handia hartu zuten Franko populazioak. Franko hitza erabiltzen dugunean, garai honetan, esan nahi du Pirineoetatik bestaldetik etorritako herritarrak. Hau da, izan daitezke bai egungo frantziarrak, edo Europa erdialdeko populazioa ere. Beraz, garai honetan ikusten duguna da, Aragoien eta Nafarroan, dagoela Franko populazio dexente. Eta populazio honen, esan dezakegu, helburua edo zergatik ziren Frankoak gainontzeko populaketaren gandik gailentzen.
zirelako merkataritzaren jaunak edo garai hartan merkataritzaren jaun bezala ikuste ziren. Orduan erregei interesatzen zitzaiena zen pertsona hauek bertan gelditzea. Eta kasu hontan bai Aragoiko eta Nafarroko herrixka desberdinei eman zieten hiri gutunak. Eta hiri gutunarekin batera, noski, lege antolamendua, foruak. Eta horregatik, pixkanaka, joan ziren hiribildua sortzen, zertarako, franko edo populazio hau bertan gelditzeko, hiribilduak oparotzeko. Honekin, zer ikusten dugu? Hirigutunen bitartez eta foruen bitartez, hiribilduetan, populazionek onura batzuk zituela. Bertakoekin alderatuz, ikusten dugu desoreka bat sortzen zela. Hau da, beti ere, franko hauei onura gehiago emate zitzaielako, bertakoei baino. Baina orain berriro, Donostiarekin, bueltatuz, San Sebastiani kasu hontan eman zitzaion foru Nafarrak izan zen, era berdinean atzerritar hauek baita bertan finkatzeko eta kasu hontan itsas komertzioa indartzeko. Azkenean bilatzen zena zen, kasu hontan itsas komertzioa indartzea. Egia da, Aragoien eta Nafarroan gehiago lurreko komertzioa gailentzen zela, baina kasu hontan Donostiari ematen zaiona da itsas komertzioa gailentzeko. Baina zer gertatzen da Donostiarrekin? Kasu hontan egia da berriro ere desoreka hori mantentzen dela. Zergatik, Pirinetatik bestaldetik etorritako jendeari bazkenean onura gehiago ematen zaizkiolako. Baina bestaldetik eta ia da 12. Mendera hurbiltzen, gaztelan ere prozesu berdina hasten da gertatzen. Eta kasu hontan, Alfonso Segarrena, Gaztelako Alfonso Segarrena erregeak Nafar foru hauek hartu, bereak eginez eta moldatuz, azken finean erabakitzen du, berak ere bai Gaztelako herrixka hauek indartzen hasi nahi dela. Eta kasu hontan, hor ikusi dute, Logroño herrixkari hirigutun bat eta foru bat emango dizkio. Kasu hontan izango da foru bat non bai bertakoak eta bai frankotarrak, hau da, Pirinetatik bestaldetik etorritako komertziante edo jende ospetsu hori parekatuko dituena. Egia da, berriz ere frankoen kontua lotuz, garai honetan ere oso garrantzitsua bihurtuko dela Santiago de Compostelako bidea, erromesaldia. Eta erromesaldi honetan, egia da bertakoak eta franko hitzez ezagutzen direnak, asko joango zirela Santiago de Compostelaraino eta ondoren beraien bizilekuetara bueltatuko zirela asko, baina beste asko bideko hiribilduetan ere gelditzen ziren. Eta badaukagu adibidez Nafarroan oso esanguratsua dira Los Arcos, Lizarra Estella bera ere, edo Puente la Reina Gares ere. Bertan ikusten duguna da franko poblazio handia zetako azken finean hiribilduak oparotzeko merkataritzaren bitartez. Beraz, kasu hontan, hemen ikusten duguna da urdinez, beraz, foru Gaztelaua. Logroñori emango zaion forua, ondoren, Vitoria edo Gasteiziri emango zaio. Beti ikusten dugu, behin forua berez, Logroñoko forua eta Gasteizekoak
berdina dira, egia da, nabardura batzuk edo zehaztapentxo batzuk aldatzen zaizkiela. Baina normalean, beste hiribildu bati ematen zaionen, hiribildu horren izena hartzen du. Eta azkenean, Gasteizek, Vitoriako forua bukatuko du Gipuzkoan. Eta, lehen esan dudan bezala, beraz, kasu honetan Vitoriako foruak lagunduko die Gipuzkoako barnekaldeko hiribilduai sortzen edo lehendabiziko hastapen hauek ematen. Hori da. Beraz, baina lehen aipatu dut hirigutunen eta foruen atzean ez dela bakarrik errege borondatea egoten. Baizik eta bertako jendearen borondatea ere askotan ikusten dela. Hau batez ere garai berantiarretan azaltzen da eta azken finean ze bilatuko da? Bilatuko dena da garai hontan populazio sakabanatu asko dago. Orduan, sakabanatutako populazio hau biltzea bilatuko da alde batetik, eta ondoren lekuko ekonomia eta administrazioa zentralizatuko dituen ordenamendu bat edukitzea. Hemen, mapa honetan, ikusten duzuena da Gipuzkoan Erdi Aroan zehar fundatu ziren hiribildu guztiak. Hiribilduak egungo izenez daude. Beraz, adibidez, ikusten dugu Donostia, San Sebastian, esan dizuetan bezala, lehendabiziko hiribildua izan zen, kasu honetan foru eta hirigutun nafarrak erabili ziren berta fundatzeko, eta azkeneko berriz hemen dugu, Urretxu, Villarreal. Azken finean, lehen esan dizuet, orokorrean kostaldekoek horregatik jarri ditugu horiz, Donostiko forua erabili zutenak, hau da, foru nafarra erabili zutenak, eta gorriz berriz Gaztelako forua erabili zutena, Gasteizkoa. Orokorrean, lege hau mantentzen da. Hau da, normalean kostakoak foru nafarraren bidez, bazken finan hori garaiagatik ez, fundatutakoak direla, eta barnekaldeko berriz, Gaztelako foruarekin. Baina azkenean badaude desberdintasun asko. Ze adibidez, hor ikusten dugu, adibidez Orio, Usurbil eta Hernani, Urretxuren parekidea dira. Horrez esan nahi du, jada Gipuzkoa Gaztelaren barnean zegoela fundatu zirela. Baina kasu honetan zergatik dute foru nafarra? Donostitik gertutasuna dutenez, azkenean beraiek ere foru nafarra edo hasiera baten esteia, jaka eta esteiakoa zena jaso zutela. Beraz, salbuespen, eta gero ere bai ikusiko dugu baita Azkoitiko kasua oso interesgarria dena, beraz, salbuespen, gutxi gora bera, beti borondate bat dagoela atzean. Hiribilduak ez direla sortzagatik, bai errautxetatik edo ez erreztik, ez beti borondate bat egoten da atzean. Eta hau berriz Gipuzkoako hiribilduen mapa ikusi ondoren, hemen dugu Urretxuko kasua, esan dizuedan bezala, Villarreal dugu Gipuzkoako Erdi Aroko hiribildurik zaharrena, errege kontzesioz sortu edo fundatu zen hiribildurik zaharrena, eta egia da, normalean eta hasiera batean, gero ikusiko dugu, hirigutunak nahiko lauak edo oso mugatuak egoten dira. Baina denboraren poderioan, batez ere 14. mendekoak, detaile gehiago ematen hasten dira. Kasuetako bat, esan dudan bezala, Villarrealekoa dugu, Urretxukoa, eta kasu honetan
hemen jarri dizuedana da, benetako Karta Puebla edo hirigutunaren zati bat, transkibapena da. Originala da, eta bertan ikusten duguna da, erregeak berak zer esaten digun urretxuarrei buruz. Ze kasu honetan, urretxuarrak beraiek izan ziren erregearena jo zutenak hirigutun hau lortzeko, Villarreal sortzeko. Eta honela dio: por cuanto nos lo pedistes, por merced, diciendo que era nuestro gran servicio y poblamiento de la nuestra tierra en aquella comarca onde erades moradores. Hemen ikusten da, nola ari dian erregeari eskakizuna egiten, y tenemos por bien en nuestra merced de vos dar e damos licencia para que podades poblar una villa en las nuestras tierras de Urreizua. Ikusten dugu, kasu honetan, 1383an, Urreizua izeneko lekuan, hiribildu bat sortu nahi dutela. Kasu honetan, hiribildu hau Villarreal izango da. Orain esan dizuedan bezala, hasiera bateko, eta kasu honetan, Gaztelako Forua erabilitako hiribilduak azalduko ditut. 13. mendekoak nahiko, eta Nafarrek ere, batez ere hori, hirigutun zaharrena direnak nahiko lauak izaten dira. Normalean, monein ikusiko duzute, denek gauza berdina esaten dute, hau da, hiribildua non sortu nahi den, eta ze izen emango zaion, eta ezer, esan da, ezer gutxi. Hemen adibide batzuk ekarri dizkizuet, adibidez, hemen dugu Tolosakoa, eta honela dio: por hacer bien en merced a los míos pobladores de la mi Puebla de Tolosa, que es en Gipuzkoa. Hau da, esaten du, aurretikan Tolosako hiribildua sortu baino leno, Tolosa izeneko herrixka bat edo gune bat dagola, Gipuzkoan dagola, eta doles otorgoles que hayan aquel fuero con todas las franquezas que han los de Vitoria, que lo hayan de esta Puebla sobre dicha. Hau da, hemen erregeak baimena ematen die, eta gainea hemen argi uzten du hiribilduko antolamendu, lege antolamendu egiteko, Vitoriako forua emango zaiola. Bestalde, azpian, egungo Arrasateko adibidea dugu, eta kasu honetan esaten du: por saber que habemos de hacer bien en merced a todos los pobladores, Mobiu garratia. Bai. Ez? Akats teknikoak. Ez dakit? Ez, da kainoian. Bale, orain. Asko xamarraituko nintzen izketan. Esaten nintzen bezala, hemen dugu Arrasateko adibide bat, eta Arrasateko hirigutunak honela dio: por saber que habemos de hacer bien en merced a todos los pobladores de la Puebla, que es en Leniz, que habie ante nombre Arrasate. Osea, esaten diguna da, Lenizeko baiaran dagola leku bat, edo behintzat populaketa bat, izena duna Arrasate. A que nos ponemos nombre Mondragón. Osea, argi ikusten da, erregeak bera jartzen dula izena, Mondragón. También a los que agora y son, cuemos a los que serán de aquí delante para siempre y jamás. Otorgámosles que hayan los fueros a las franquezas que han los de Vitoria en todas cosas. Ikusten duguna berriro ere, hiribildu hau sortzeko berriz Vitoriako forua erabiliko dela. Kasu honetan, gaurko protagonista dugu, egungo Ordizia, eta honela dio: por saber que habemos de hacer una Puebla en aquel lugar que dicen Ordizia, a que nos ponemos nombre Villafranca. Baita ikusten da, Ordizia izeneko leku bat zegoela, eta erregeak erabakitzen dula, Villafranca izena ematea. Por hacer bien en merced a los pobladores que ahora y son y serán de aquí adelante, otorgámosles el fuero que han los de Vitoria.
azkenean arraseteko formula berdina da, eta azken Tolosan ikusi duguna ere. Honi ere, Vitoriako forua emango zaio, 1978an. Eta azkenik, Bergarako adibidea dugu, eta hemen ere berdina ikusten dugu. Gaina Bergara eta Villafranca, garaikideak dira. Por saber que habemos de hacer una puebla en Bergara, es señaladamente en aquel lugar que dicen Ariznoa. Ariznoa lekuan, a que ponemos nombre Villanueva. Y por hacer viene merced a los pobladores que ahora son y serán de aquí adelante, amos les el fuero que han los de Vitoria. Azkenean, inglesez esaten den bezala, copy-paste, ez? Azkenean, berdina errepikatzen da, oinarria berdina dute, aldatzen dena da, leku izena eta hiribilduaren izena. Baina, eta aurretxurekin gertatzen den bezala, 14. mendean, jada, hirigutunetan, xehetasun gehiago ematen hasten dira. Kasu oso polita da, Azkoitikoa. Azkoitia hasiera batean, ikusten dugu hemen, 1324ean, Iraurgiko ermitaren inguruan kokatzen zen. Eta bertan, eman zen edo Azkoitiri eman zitzaion, lehendabiziko hirigutunean ondo adierazten du, por gran voluntad que ha de hacer, viene merced a todos los pobladores de la mi puebla de San Martín de Azkoitia de Iraurgi. Hau da, hasiera batean, izena San Martín de Azkoitia de Iraurgi zuen, que quisieran ir allá a poblar tan a los bien que ahora y son pobladores como a los que serán de aquí adelante, para, ikusi dugunez, da aurreko hirigutunetan ikusi dugun formula berdina, baina aldatzen den bakarra da, kasu honetan, ez du esaten Vitoriako forua emango zaionik. Jada esaten duna da, Mondragonko forua emango zaiola. Honek zesan nahi du, kasu honetan, Vitoriako foruaren izena moldatu dela Mondragongo izenarekin. Ikusi duzute orain arte, foruek aldaera asko izaten dituzte, baina azken finean Mondragongo forua Vitoriako foruaren berdina da. Baina zer gertatzen da 1331an? 1331an, kasu honetan, San Martín de Azkoitia de Iraurgiko hiribilduak, berak, eskatzen die erregeari ea zonalde hontara igarotzea daukaten. Zergatik, zonalde hau da justu gaur egun Balda jauregia dagoen tokia. Zergatik, herritarrek erosi dutelako Monasterio de Santa Maria de Baldaren lurrak. Beraz, eskatzen die, ea bertara mugitzea daukaten, eta, kasu honetan, baiezkoa ematen diote. Beraz, ikusten duzuten bezala, oinarrian foruak eta hirigutunak berdintxua dira, eta hiribilduaren sorrera berare baina gero badaude aldaketa nabarmen batzuk, batez ere, 14. mendetik aurrera, edo jada hiribildu berantiarrenak edo geroagokoak izango direnak, lehendabizikoekin alderatuz. Orduan, eta hau esan da, egia dan, eta entxe bertan esan dut, hastapena berdina diala. Baina egia da, ondoren, hiribildu baten garapena desberdina izango dela. Zergatik? Zergatik, hiribildua bera, bazken finean, barneko, kanpoko faktoreek, gizarteak berak erangingo dituen faktore ekonomiko eta sozialek, hiribilduari azken finean bere bidea emango diote. Eta honekin, azkenean, bilatuko dena da, hiribilduak bere nortasun propioa eraikiko duela. Hau oso garrantzitsua da, ze hiribildutarrei onura asko emango dizkie. Zuek oraintxe bertan esan dut. Gipuzkoan oraintxe bertan testu inguruan imaginatu behar duguna da, Erdi Aroan gaude, Berdi Aroan
jauntxoen arteko borrokak eta sarraskiak ohikoa dira. Orduan, zer gertatzen da? Populak eta laua edo xea, biztanleri hau oso zapaldua egoten da. Kasu honetan, jaun hauen borroken eraginda, askotan etxeak eta beraien terrenuak edo soroak edo askotan erreta amaitzen dutenez, beraiek bilatzen duten azken da hiribilduen babesa. Babes juridiko bat izan dezaten eta baita babes bat non jauntxo hauen bortizkeria geldiarazteko. Hori askotan ikusten da baita, hiribilduen edo etorkizuneko hiribilduaren biztanlerian parte izango diren aldetik. Azken finean, beraiek nahi dutena etorkizun onago bat bilatzen dute, eta ikusten duguna da gutxi gora bera pixkanaka hemendik hasten dela baita juridikoki esan dezakegu autonomia edo kontzeju autonomia baten bidea. Orduan, hiribildua behin sortuta, hiribilduak berak bere jurisdikzio bat, bere lur eremu bat hautatzen du eta bertako motor bihurtzen da. Horrez gain, hiribilduak beraien artean ere, anaitasun harreman handiak edo estuak hasten dira izaten. Guk kasuan, Villafrancaren kasuan, Tolosa, Segura eta Bergara berarekin ere. Baina, egia da, hastapenak behin hirigutuna eman ondoren, hiribildu guztiek nahiko antzekoak izaten dituztela. Kasu honetan, hiribildua urbanistikoki jada azalduz, ohikoa diren zenbait egitasmo adieraziko dizkizuet orain. Hauetako bat, behin hirigutuna ematen denean, oso garrantzitsua izaten da kokapena. Hau da, hiribildu berria non kokatuko dugu. Kokapen horretan, bilatzen dena da, normalean leku laua izatea, ura egotea, edo erreka edo iturburuak gertu egotea, eta baita bilatuko dena da, bide garrantzitsu edo lehen mailako bide baten ondoan egotea. Behin lekua daukagunean, jada marrazten hasiko dira kaleak, hiribildu osatuko duten kaleak. Normalean, kaleak 3 kale izaten dira, eta perpendikularki sortzen dira 2. mailako kaleak. Azken finean, kantoiak izenez ezagutzen direnak. Ondoren, behin kaleak eta kantoiak marraztuta, irisarea sortzen da, eta irisare honetan, etxadi desberdinak eratzen dira. Etxadi desberdinetan orubeak sortzen dira, eta azken finean orubetan zehaztuko da etxe bakoitzak izango duen eremua etxe hori eraiki eta bere baratza izan dezan. Gipuzkoan, eta batez ere Beatriz Arizaga Burunburuk eta Sergio Martinezek ikertuta aurreko mendeko 80. hamarkadan beraiek egindako ikerketei esker, badakigu Gipuzkoan orube bakoitzak gutxi gora bera 86 metro karratu zituela. Eta lehen esan dudan bezala, orube bakoitza azken finean bertan eraikitzen zen etxe bizitza, eta etxe bizitzak eduketzen zuena zen bere baratzatxoa. Orube hau pareta baten bitartez bereizten zen. Orduan,
ikusten dugun bezala, etxadi bakoitzak paretak zituzten oruben bitartez, desberdintzen ziren. Behin, orubeak eta noski etxadiak sortuta, esan behar da, etxadi oso bat eliza egiteko uzten zala. Zergatik, eliza dugulako garai hontan, Berdiaroan, hiribilduak izango duen eraikinik garrantzitsuenetarikoa. Bueno, garrantzitsuenetarikoa ez, egia esan da, garrantzitsuena. Eta ikusten duzu da, hiribilduko sarea horrela sortzen dela, eta lehen aipatu dudan bide nagusiaren inguruan, bigarren mailako bideak sortzen direla. Horrez gain, baita zubiak ere bertan hiribildura sartzeko ere egiten dira. Eta puntu honetara iritsita, ikusi dugu orokorrean, beraz, hastapenak, sorrera, nahiko antzekoa dutela hiribilduek. Baina lehen aipatu dut, garapena guztiz desberdina izaten dutela. Hau da, hiribildu bakoitzak bere nortasun propioa du, eta nortasun propioa hori eratzeko bere ibilbidea egiten du. Batez ere, bertan bizi direnek egiten dute bidea. Eta nik oraingo edo gaurkoan Villafrancaren adibidea ekarri nahi izan dizuet. Zergatik, kasu hontan Villafranca aztertu dudalako ez bere ikuspegi orokorretik, baizik eta historialariok asko erabiltzen dugune teknika bat erabiliz, mikrohistoria, da, txikitik handira. Eta honek zekarri du, askotan bere handitasunean ikusten duguna, hau da, gaur egun, Ordiziako hirigunearen gainazaletik begiratuta, hirigunearen ikusi dezakezue irudia. Baina, eta orain ordiziar askok irudi hau esan da, esango dute, baina zer gertatu da hemen, ez? Bueno, esan dudan bezala, askotan mikrohistoria erabiliz, txikia aztertuz, konturatzen gara gauzak ez direla uste genuen bezalakoak, edo emaitza orokorra askotan aldatu egiten dela, eta ez hori bakarrik, baizik eta posibilitatea ematen digula baita, hobeto ulertzeko. Kasu hontan, Villafrancan, eta egungo Ordizian ere, bazegoen eta badago istorio bat, mendez mende, gizaldiz mantendu dena. Eta historia honek dio, Ordizia edo Erdizia izeneko lekuan bizi zen populaketa hau, Villafranca hiribildua sortu baino lehen, 1978 urtea baino leheno, kokatzen zela Oria ibaiaren ertzean. Hain zuzen, egungo San Bartolome ermita dagoen inguruan. Eta guk, David ere bertan dagoelako sartuta, 2018an Davidek, nik eta Josu Etxezarragak, Josu Etxezarraga aurretik ere jada sartu zuen, hasi zen ikertzen, zebera 2012an jada San Bartolome bertan zundaketa batzuk egin zituen, 2018an indusketa bat egin genuen. Eta, aprobetxatuz, 2018a izan zela Villafranca Alfontso Amargarrena, gazelako Alfontso Amargarrenak, hirigutuna eman zion urtearen, 7. da 50. urte hurrena. Beraz guk, San Bartolomen indusketa bat garatu genuen, eta indusketa hartako emaitza nagusiena izan zen, orain kontatu dizudan istorio hau egia zela. Egia zela, eta zergatik diote egia zela, bertan agertu ziren zur arrasto batzuk, non 12. mendeko datazioa eman zigutena. Hau da, Villafranca hiribildua sortu baino lehenagoko datazioa.
Eta gainera bertan baita agertu ziren ermita zaharraren paretak, eta kasu honetan pareta hauek emantziguten datazioa izan zen 1278tik gutxirako distantzia. Hau da, hiribildua sortu eta ondoren ere bazegoela San Bartolome tenplua. Ikerketa honi esker, eta honendik esan behar dut jarraitzen dugula San Bartolome industen, beraz sorpresak, oraindik sorpresa gehiago ematen ari zaigu, emaitza hauei esker, zenbait hipotesi garatzera iritsi naiz. Hipotesi hauetan, ez dut bakarrik San Bartolomeko induzketen emaitza, ez ditut bakarrik San Bartolome ermitako induzketan emaitzak erabili, baizik eta baita kasu honetan dokumentazio historikoa, egia da dokumentazio historikoa Erdi Arokoa oso urria dela, oso gutxi mantendu dela, baina zerbait badugu. Eta horrez gain, arkeologian baita beste teknika bat erabiltzen dugu dela behaketa asko erabiltzen dugu, beraz historiaren eta arkeologiaren teknika desberdinak erabiliz, zenbait hipotesi egitera ausartu naiz. Eta kasu honetan ikusten duguna da Villafranca, gainontzeko hiribilduak bezala, hirigutun batetik fundatzen da, hirigutun baten bitartez sortzen da, eta horrek esan nahi du, oin plano berri bat ematen zaiola hiribilduari. San Bartolome, eskerrik asko. Baina zer gertatzen da, San Bartolomeko emaitzei esker, ikusi duguna da, 1278an, hiribildua eratzen hasten denean, edo eraikitzen hasten direnean, San Bartolomeko ermita bera eta inguruko populaketa koexistentzia bat dutela. Hau da, alde batetik dagoela hiribildu berria, eta bestaldetik dagoela beste hirigune bat, kasu honetan izango litzakena San Bartolome ingurukoa. Horrekin, orain dator hipotesi nagusiena eta berriena, ze orain arte ez da hipotesi hau argitaratera. Kamarak nahi baldin badu. Eskerrik asko. Horrekin, zer esan nahi dut? Lehen esan dudan bezala, hiribilduak normalean erreka edo urriturriak bilatzen dituzte, eta bestalde bide nagusien inguruan sortzen dira. Kasu honetan, Villafrancak errege bidea dauka, errege bidea bertatik zeharkatzen da, eta hor dijoa nire hipotesi nagusia. Beraz, hiribilduaren lehendabiziko unean, ikusita eta historian zehar, Erdi Aroan zehar ikusten da, Villafrancak daukala populaketa falta oso garrantzitsua, gainera erregeek beti emango dizkiote onurak jendea bertara etorri dadin bertara bizitzea, segi esan da nahiko arazo izaten ditu. Orduan nire hipotesi nagusia da, lehendabiziko Villafranca horrek kale bakarra zeukala. Kasu honetan, egungo kale nagusia izango zena. Eta garai honetan, beraz, San Bartolome ermitako inguruko populaketa eta Villafrancako populaketa batera egongo litzazkete. Eta kasu honetan, hemen ikusiko dituzu etxe txiki batzuk, hau da dokumentazioan eta frogatuta dago eta baieztatuta dago, garai honetan zeuden etxe desberdinak. Beraz,
Villafranca ikusten duzute, kasu honetan, egungo kale nagusian, erregebidea zeharkatzen zuen, eta justu etxalde hau, esan behar da, gaur egun fosilizatuta geratu dela. Osea, jada, ikusten duzu bezala, eta argazkian ere ondo ikusten da, horrelaxe ikusten da. Osea, lehendabiziko etapa hau, beraz, gaur egun ere fosilizatuta geratu zaigu. Horrez gain, 1512an Villafrancak sute garrantzitsu bat pairatu zuen, eta berriro diot herria hiribildua usteko beldur handia zegoen. Ze erregek beraiek ere historian zehar eta batez ere Erdi Aroan eta Aro Berri hasieran, esan dudan bezala 1512an, beti emate zizkioten Villafrancari hiribildua populatzeko onura desberdinak. Orduan, hasiera batean ikusita populazioa ez zela handia, zentzua dauka pentsatzea lehendabiziko hiribilduaren hastapenetan kale bakarra eta etxadi hau egotea. Ondoren, egia da, ez dakigu ziur noiz, baina momentu bat egongo da non Santa Maria parrokia eraikiko dena. Eta hori, historialariok badakigu, elizak eta tenpluak normalean jendea biltzeko lekuak izaten direla. Orduan, zentzua dauka, behin Santa Maria parrokia eraikitzen denean, kale hau eraikitzea. Dokumentazioan agertzen zaigu kale honen izena da Calle de Yuso, hau da, Beko kalea. Eta egun izango litzakena Santa Maria kalea. Orduan, garai honetan izango genituzke egungo kale nagusiaren kalea eta bigarren kale bat. Kasu honetan, Beko kalea. Eta, bai egia da, garai honetan oraindik pixka koexistituko luketela bai San Bartolomek eta baita Santa Maria parrokiak. Baina, behin, 14. mendean, hor, lehen aipatu dudan bezala, jauntxoen arteko gerrak puri-purian daude, hain zuzen, aide nagusien arteko gerra dira. Bestaldetik pentsatu behar dugu, egungo Ordizia eta iraganeko Villafranca, oso gune estrategikoan eraikizela. Zergatik, naiz eta Villafranca gaztelaren barruan egon, Nafar erreinuko mugetatik oso gertu zegoen. Horrek zesan nahi zuen, nahiko leku gatazkatsua zela Erdi Aroko garai hauetan. Orduan, inguruko herri txikiek, herriskek, kasu honetan, Beasain, Itsasondo, Legorreta, Zaldibiak, bilatuko dutena da hiribilduaren babesa. Kasu honetan, 1389an, batasun bat sinatu zuten, eta horrela, herriska hauek, Villafrancaren jurisdizioaren parte izatera pasatu ziren Villafrancaren babespean. Horrekin batera, zer ikusten dugu beste hipotesi bat? Garai gatazkatsu honetan eta non inguruko herriskak Villafrancara batzen diren unean, San Bartolomeko gune hau, San Bartolomeko biztanleri hau, jada hiribildu barnera pasatzea erabakitzen duela. Orduan pixkanaka, pixkanaka San Bartolomek inguru hori jende gabe gelditzen dela, eta behin, esan behar dugu, kasu honetan Villafrancak populaketa irabazten duenez, azkenik goiko kalea, edo dokumentazioan ikusten dugun bezala, Calle de Suso, goiko kale hau eraikitzen dela azkenik egungo hirigune historiko forma, almendra forma hau emanaz.
Gero baita oso elementu garrantzitsua da harresia. Harresiak azken finean egiten duena da hiribildua babestu, noski, baino baita hiribildua landa eremutik eta hirigunea dena bereiztu. Horrek ez du esan nahi hiribildua landa mundutik at dagoenik, ez da gutxiagore. Baizik eta bere parte den babestoki bihurtzen du. Eta hau esan da, ikusten dezuten bezala askotan gauzak ez dira ematen dutenak, eta hortan datza gauza txikien ikerketak. Gero bestaldetik baita ikerketa hau ez da bukatu, aurrera doa, gainan ere nire tesiaren parte da, esan dizudan bezala San Bartolomeko indusketak ere aurrera doaz, lehen urtean genituen, aurten ere jarraituko dugu, eta ziur gaude, emaitza gehiago emango dizkigula, eta gaina oso interesgarriak, batez ere hipotesi hauek baieztatzeko emaitzak izango direla. Eta hau guztia esan da, beraz, utzi dizuet hor argudiatzeko edo pixka pentsatzeko kontua azkenen ez direla gauzak ikusi behar bere osotasunean, baizik eta oso garrantzitsua da ere bai banakakoaren azterketa, bai osotasuna ulertzeko eta askotan osotasun hori ere aldatu egin daitekela. Beraz, hau esan da? Eskerrik asko Nerea. Bai, ez dakit galderaik dago. Bai, hori, hasieran esan duen moduan nahi duenentzat orain galdera egiteko une bat utziko dugu. Eta ez badago galderarik, amaitzeko ohartxo bat, esatea hurrengo maiatzaren 26an, arratsaldeko 7:30, gazteleraz, Laura Calvo Garziak hurrengo emanaldi bat emango duela, los retablos en Guipúzcoa a finales del siglo XVI, los ecos de Miguel Ángel izenburua duen hitzaldia. Eta besterik gabe, bai. Mikrofonoa. Vale. Perfecto, vale. Ja, presak inoian. Esan dezu, etxe suelto horiek zer ziren edo, hango jauntxo txiki batzuk edo zer ziren? Ez, zian, azken finean, hiribildutik kanpo, esan dudan bezala, San Bartolomen badakigu populaketa bat zegoela, San Bartolometik eta hiribildutik kanpo zeuden etxeak. Bai, hori da, baserriak. Baina ez dakizu zer ziren, oso zer ziren lurre asko zeukaten edo zer ziren horiek? Kasu honetan, garai honetan izango lirateke etxolak. Etxolak, bai, etxe, esan dezakegu, oinarrizko etxeak. Horra saltzeko... Bai, gero ondoren baserri handiak egiten dira, historian zer garapen handia dute eta gero bai ingo dira etxe handiak adibidez. Hemen agertzen zaiguna gurutze etxea da, ez dakit igual ezagutuko dezun, baina bai, ondoren beste garapen bat dute, baina dakiguna da historikoki eta dokumentazioak baieztatzen du 14-15 mendean jada etxe horiek bazeudela. Eta batzuk gaur egun gurutzeren adibidez badaude. Egia da, eraldaketa handiak izan dituztela, baina mantentzen dira. Zengoiko ura esan dizu? Horien nona, zein? Hoi. Hau. Bai, ez eski mikrofonoa dijo. Bai, anatzean. Lehenengo eta behin eskerrik asko, oso interesgarria izan da. Eta gero, komentatu dezu edo hori ulertu dunik, Ordizi Vilafranca garraiatan zeukala zitula zaitasunak populazioa biltzeko. Zergatikan, ze pasatzen zan area jentea eskuteko eta behasaina bai edo, dakit? Ez kontua da, behasainen garai hartan, ez zegoen, ez da
gaur egun ikusi dezakegun Goierri ez dauka zer ikusirik. Beasainen ere oso jende gutxi bizitzan, Itsasondon ere oso jende gutxi bizitzan, Zaldibin, eta kasu honetan Villafrancak zeuken, kontran zeukana, zan batez ere Nafarroaren kontra kokatuta zegoela, eta bertan azken finen arazo asko gotezian, dauzkagu alde batetik aide nagusiak ez, beraien arteko borroketan, baina bai da, erderaz esate zitzaion, eta dokumentatuten ala agertzen da, frontera de malhechores. Eta orduan bai zeuken jendek errezeloa bertara bizitzera joateko. Baina egia da, adibidez, 15. mendetik aurrera, eta 16-17 Villafrancak bere oparotasun handiena ezagutuko duela. Eta gaur egun ere izan duen garapenagatik. Nik galdetu nahi nizun haien lekuz kanpokoa da, baina harresiak aipatu dituzu, harresien historia pixka bat egiterik noiz sortzen diren, aipatu duzu zeo zer, eta gero noiz desagertzen diren, edo... Bai, eske kontua da, bai, egia da, harresiak behin hiribildua fundatzen denean, hau da 1278 urtetik aurrera egingo zirela. Ez dakigu zehatz urtetan egin ziren, oraindik. Ez dakigu zehatz, baina bai da, ziurrena garai hontan egingo ziala, azkenen esan dudan bezala garai desegonkorra dira, eta azkenean hiribildu baten funtsa harresia dira. Kontua da orain galdera, noiz desagertu zian? Egia da, ateak, harresiko ate desberdinak, Villafrancak 3 ate desberdin izan zituen, izan zian Gaztelako atea, Frantziako atea, honek izena zuen San Bartolomeko atea, bazken finean San Bartolomera zijoan bigarren mailako bidea zuelako, eta hau dugu Garagartzako atea. Ate hauek 19. mendean, gutxi gora bera iritsiko ziren gerra karlistetara, 19. mendean jada desusestatu ziren. Baina orain, harresia noiz bota zen edo galderari, esen barra dukat, berez harresia oraindik bertan dagola. Jarraitzen du, ze azken finean harresiak bere prozesu bat izan du, harresia ere bizia izan da, etxeak kontran eraiki zaizkio edo etxeak beraiek baliatu dira harresiaz, eta oraintxe bertan etxeek dute harresia. Horregatik, gaur egun mantentzen du horrelako forma. Kasko historikoak. Harresia mantendu dutelako etxe desberdinak, mantendu dutelako harresiaren forma eta bera. Bai, hortik? Notzian. Eta gero hemen aurrian. Bai, arratsaldeon. Aurreko galderari lotuta, hor margotu dituzun horizko etxola edo etxe horiek gogoratzen du Gipuzkoan, gutxienez orain arte ere, mantendudan sakabanatutako bizimodua. Eta bizimodu hori izan zitekeen ere gero parte bat hiribildura jetzi ziren populazioarena, edo harremana luzea izan dute orokorrean? Normalean, hiribildura jetzi ziren populaketa izaten da oso sakabanotuta dauden etxeak. Kasu honetan ikusten dugu etxe hauek hiribildutik oso gertu daudela. Orduan etxe hauek koexistitu dute, hiribilduarekin batera koexistitu dute. Orain egia da, gerra batez ere, lehendabiziko gerra karlistan, 1895an, ze Villafranca Zumalakarregik asediatu egin zuen, kasu hortan, erre eta, azken finean gerra edo asedio gerra batek dituen eraginak nahiko sufritu zuten, zergatik bazudelako hiribildu barruan. Baina historikoki hiribilduarekin batera koexistitu dute. Bateragarri izan dira. Horreneko eskerrik asko oso interesgarria izan delako. Eta galdera asko engo nizuke, baina bat egin dizut. Zer dokumentazio baldao bide errege hori noiz egin zan edo
zeozer bider, bai, seguratik Ordizi, Tolosan, zeozer badao, ze fetxa gutxi gura bera, zea markadan egin zan, erregebidea? Kontua da, erregebidea oso zarra dela. Berez, badakigu, guk jarri dugun fetxa da azken fina 1278 dela, 1278 dela hiribildua fundatzen denunean, badakigu orduan jada bazegola. Osea, jaseten, esan dezakegu 10. mendean, eta baita berantiarra gore, bide hori bazegoela. Hala eta guztiz, mendik aurrera, edo hiribilduak sortzen, fundatzen hasten direnetik aurrera, hartuko du garrantzia erregebideak, eta batez ere, mendetan zehar, bai Berdi Aron eta batez ere aro berrian, izango du bere pilpileko momentua, erregebideak. Osea, erregebidea esaten nahi zenen, izango litzake egungo nazional bataren ekibalentea. Erregebidea orduan lehenotik dago, Nafarroko erresumen garaiko orduan izango litzake. Bai. Ez da Kastelako erregekin indagoko bidea. Ez, aurretik ere bat zegoen, noski. Aurretik ere existitzen zen. Sistema batean gozan. Bai. Etzen izango, onaintxe, momentu honetatik aurrera, hau da, hiribildua sortzen diren honetik aurrera hartuko zuen garrantzi berdina, baina aurretik ere bide bezala San Adrian, adibidez, San Adrianeko koba, baita erregebidea pasatzen da bertatik, eta bai, bertan zegoen. Eta kasu honetan, Villafranca eraiki zen erregebidea segituz, baina ze gertatzen da, erregebideak ere historian zehar bere garapena izan duela. Erregebidearen garapena izan da, lehendabizi hiribilduen barnetik igarotzen zela, ondoren atera ingo da, eta azkenen bukatuko du, egungo Madrid-Frantzia bide izaten. Erregebidea izan zen, hiribildu... Sortu baino lehenagokoa, bai. Lehenagokoa. Bai, eta ondoren hiribilduek erabiliko dute erregebidea bera. Galdera gehiago? Bai, atzian. Nik beti aitua izan dut, Ordizi izala zergak eta ordaindu beharratzeko. Toki bat nun ordaindu beharratzegon, horregatik Villafranca, ez? Nik, igual oker nabil, baina bazala toki bat administratiboki zeukena garrantzi bat. Ez dakit, historia hortan nun kokatzen da idea hori, ez dut? Kontua da, Villafranca hitzak berez, eta lehen aipatu dut foru gazteleen inguruan, eta Frankoen garrantzian. Kasu honetan, Gaztelako foruek, esan dizuet nola, kanpotarrak eta bertakoak berdintasun batera eramaten dituela. Kasu honetan, foru horiei, fueros francos edo franco foruak esango zaie. Baina kasu honetan esan nahi dutena da franko hauek izango dira hiribilduan bertan bizi diren biztanleak, naiz atzerritarrak izan edo bertakoak izan, baina hiribildutar libreak eta onuradunak. Horrek esan nahi du, Villafranca da onuradun edo onura horiek dituen hiribildua. Eta horren esan dezuna, zerbait esan nahi du? Peaje toki bat bezala ulertu daiteke? Oain arteko peaje bat. Hori, azken finean... Pasatzen zuena bide, kamino realetik, Ordizian egin behartzula ordaindu diru bat. Baina bertakoek baina kanpokoak bai. Esatia da, 20. mende hasiera arte Villafrancan zegoen etxe bat izena Katetxe. Eta gaur egungo kale nagusian, jartzen zen kate bat alde batetik bestea, bertatik pasatzen zian merkatari danak, bertan zerga pasatzeko. Horti ator, eta gero daudana baita relazionatuta, adibidez, garaiko 19. mendian batezpe sustatu zen
1512etik zetorren Ordiziko azoka horren ideiakin. Gero dau danan lotuta baita ferrokarrian eraikuntzakin, nola azkenean guk ezautu duen mundu horrekin, ez dena jentea dana zaldi bitik, sumarratik, inguruko herritatik zela faten den Villafrankara, Ordizira, azokara, ez, ideia horrekin, dago lotuta. Nik uste dut horti doiala erantzuna. Bai. Eta galdera gehiago edo? Ontxe bai, oharra amaitzeko, esan, urrengo maiatzaren 26an, urrengo hitzaldia, Laura Calvo García Historia del Artean emango duela, los retablos en Guipúzcoa a finales del siglo XIX, los ecos de Miguel Ángel izenburuarekin. Eskerrik asko etorri zareten guztiei eta eskerrak baita zabaltzea internetetik ikusi gaituzuen guztiei ere. Así que, eskerrik asko.